kotxe auki ezakegu, bai kanpotik kriston marka ona izan, txapa pintura ikaragarria, eta gaur egun gizartean horre garrantzia handia ematen zaio. Baina barrutikan ere, motorra ikaragarria, gidaria, Telmo, itzela, dena. Baina gasolina gabe? Ez goa, senyora. Zea moitzen, ez errez. Puntu batean, pentsatu, gasolina hori autoestima dela. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Autoestimua. Maite duzu zeure burua? Ongi etorri podcastera, gaurko gaia autoestimua, Maitane. Ze gaia, esamarra dauka Telmo, hau nere gai kutxunena dela, nik uste gizartean oraindik ez gala konturatzen ze garrantzia daukan autoestimak, eta hartu dugula pixka bat, dela gu goraipatze bat, gorputzarekin zerikusia daukana, eta hori baino asko zere komplexuagoa dana, eta bidelagun bezala behar duguna. Eta asko zaindu beharrekoa, ez? Bai, gaina nik uste badagola hor kontraesan bat gizartean, ze da, bai, zaindu zaitez, baino ez gehiegi, baino pentsatu zuregan, baino ez asko, ez? Ze autoestima hartu da izan dela, hori goraipatze bat bezala, eta ez dauka zirik autoestima da, ni nola erlazionatzen naizen nerekin, ni nola ze kontzeptu daukatan nerekin, ze valorazio, ez? Eta da oso kuriosoa, ze da gure barruan dagoen zerbait, baino besteekin lortzen deguna. Berriro berdinan gaude, Telmo? Berriro arkitektura soziala eta gu. Ze nire autoestima ere ikitzen da besteekin erlazionatzen naizen bitartean edo einean, ez? Horrekin eta baita ere, nik nire lorpen edo zaila dan horretatik ateratzen naizen guzti horietan, nire autoestima indartzen juten da, ez? Nire autokontzeptua. Hori, nolabait, gure burua ezagutzen joaten garen einean, ez? Era bat, hau, benetan, ez gea maite, ezagutzen ez gehalako. Zeku gure irudi badaukagu, pertsonai bat sortzen dugu bizitza honetan, baino zu geroz eta gehiago ezagutu ez, terapiaren funtsa hori da ez, ezagutzea gu zergean, eta beti ez da ezagutzen duguna ona edo atsegina, badaude gauza oso desatseginak, baino hoien lagun bihurtzen zea momentuan, horrazten zea zure burua maitatzen, eta hori lagun batekin ere berdina pasatzen da, noiz maite dugu pertsona bat, Telmo. Ezagutzen dugu. Era bat, ze bestela ez ezaguna balima da, deskonfiantza dago, ez? Gurekin berdina pasatzen da. Eta hortarako, nik 3 adibideola pixkat simple jartzen dituz jendeak ulertzeko zer dan autoestima. Zer dela eske oso kontzeptu abstraktua da, Eta lehengoa da, txampontxo, poltsatxo baten antzeko zerbait. Eta hau nola esplikatu gu jaiotzen ganean, pertsona bate jaiotzen dan momentuan, balore osoa dauka. Erabatekoa. Osoa, Telmo, erabatekoa. Zuri... Eta ez da gai ezerriteko? Ez, zero, bakarri dakiten nehar, ez da kejaten bakarrik, loiteko, gaina animali guztietatik, gukea, ez? Debileneteko momentu hortan, gehien behar duna, ez? Helduaren presentzia. Nola izan laiteke? Telmo, nik da galdera bat, askotan ere buruari ere egiten diotena dela, urteak egiten goazen enean, balore hori, txampona gatzen joaten gara. Bai, balorea onditu beharran, balorea geisten goaz. Eta irakurtzen hasten zaren, baina ez dezu egoki irakurtzen, ez? Hau egiten dezunean, juizio hasten danean, edo ezakizte espektatiba edo baremotara iristean, ze juten ga, txampon horiek altzen, Telmo, zuk esan dezun bezala. Eta ez da txampona diru modua, Baizik eta gure gaitasun, gure baliotxo horiek bezala. Ordun galtzen goaz, eta normalean ez beti, baino, nera bezaroa nola iristen geha, Telmo? Lau txampontxokin. Eskutxik. Bai, eta orduan, zu nera be balimazea, eta krisi hori bizi balima ezu, eta lau txampon balima dituzu, txamponak emango dituzu norbaitei? Ez. Gorde egingo dituzu, itxiko zeat ez dezu nahi inorrekorik entza. Orduan, pixka bat txampon berreskurak eta bat egin barra daukago helduago azen enean, eta gure autoestima hori berreskuratu. Ulertzeko beste modu batera ere, hau da bidoi batekin bezala. Gu jaiotzen genetikan, esanetenen autoestima besteen begiradaetikan ez, sortzen dan zerbait dela, txamponi bidoi hori, gure gurasoak, gure helduak, gure ondoan egondian referenteak, bidoia betetzen dute alduten punturarte. Batzuri izango da, 170, beste batzuri 10, beste batzuri 50. Terapiaren funtsare da, onartzea, noraino betea izan dana. Eta ze pasatzen da zer egiten dugu, Telmo? Guk eskatzen duguna askotan besteari da, bete ez diguten zati hori,
bestek betetzea. Eta guk bete behar dugu, ez? Era bat, Telmo, ze bestela da, sartzen ga bukle rebindikatiboa ditzen zaiona, ez? Da, ni zuri eskatuko baliman izu, niz baliman ez baloratzen, Telmo, baloratu jazu, Telmo, saiazu ondo egin detela, ez? Bai. Nik ezin izut hori eskatu. Eta gaina, momentuan beteko dit, baino ez du bidoia betetzen. Hori da, hor nik uste ikuspuntu aldaketa hori funtsezkoa dela, ez? Erabat. Utzi behar dugu, gure egoeren biktima izateari utzi, Bai, ez? Horrela ikustea gure burua baztu asko laguntzen, ezer. eta agian hobeto egingo dugu, gure erabakien produktu edo ondorio bezala ikusten astea, ez? Bai, hor ikustea ez, eske bidoia bete dezaken pertsona bakarra zuzea. Egia Hori da, hori. esan duguna, eraikitzen da besteekin. Bai. Baino bete dezakezuna, benetan balio duna da zuk sartzen dezuna. Hori. Horretik esaten dugu gaur egun sare sozialetan jartzen dez, ez? Jasotzen dezun gure aipamen guzti hori minutu bateko subidoia da. Ez? Dopamina ikaragarria txutea, baino benetazkoa zurea ez danen ez du betetzen. Baino gurea danen bai, asetzen du. Orduan, bidoi hori guri tokatzen zaigu pixka bat betetzea, eta ustea beste guztiei eskatzea bidoi hori betetzeaz. Eta pixka bat ulertzeko hirugarren adibide bezala, kotxarekin berriro. Kotxa askotan azaltzen zaigu, Telmo. Baina kotxa auki dezakegu. Bai kanpotik kriston marka ona izan, txapa pintura ikaragarria. Eta gaur egun gizartean horre garrantzia handia ematen zaio. Baina barrutikan ere, motorra ikaragarria, gidaria, Telmo, itzela, dena. Baina gasolina gabe? Ez goa, senyora. Osea, etzea moitzen, ez errez. Puntu batean, pentsatu, gasolina hori autoestima dela. Orduan, begiratu ze garrantzitsua dan, bizitzan bidaiatzeko autoestima sano bat, ez nago esaten altu bat, altua da alta estima, eta hori beste arazo bat bihurtzen da. Eta autoestima ez balima dago, ze gutxi egin dezakegun. Orduan, pertsona askok ez dute beraien bizitzatan, beraien nahi duten lekuetara, edo beraien nahi duten hori egin, ez ezin dutelako. Baizik eta beraien sinismen hori ez dagolako. Orduan, autoestima hori da, gasolina puntu hori. Orduan, goazen saiatzea, jendeari gasolina onera ematen, baina gasolina pixkatxo bat ematen eta ez usten, ez? Orduan oso garrantzitsua. Hiru adibide hauekin uste ulertzen dela pixka bat, Erabat. kontzeptu abstraktori Balioa duenari balio eman, ez? Eta deno gara baliotsua, eta hori Denak. ikusten dugu jaiotzen garen unetik, ez? Denak. Eta bestetik basaiatu. Ez bada eraikitzailea, albo batera uzten, eta laguntzen, ez? Pertsona horrei aurrera, eta joaten zentzu horretan bere burua maitatzen, eta ez konfunditu, bai, ze egia da, beste pertsonen iritziek eta jokabideek guregan eragina dutela, eta noski gure autoestimuan, Bai. baina norbait balin badago prest eta ahaldundut da hori guztia aurrera ateratzeko, gu geu gara. Ez du beste inork egingo guregatik. Beraz, pausu hori eman berra dugu, eta Bai. pausu hori ematerakoan, maitan egozo ondo esan duen bezala, gasolina hori funtsezkoa da. Era bat, orduan, benetan garrantzia eman martzaion zerbait da, esango genduken niretzako baseetako bat da, osasun mental eta emozionalaren base handienetako bada, eta gutxien lantzen dana nera bezaroan, eta justu nik esango nuke gehien behar dan momentua dela zen nera bezaroan, gehien ikutzen dan zerbait autoestima da, eta gaur egun ja sare sozialekin ikusita, horrendikan ere askoz ere gehiago ikutzen dan gaia. Gaia dauneko kokatuta, oraingo honetan sakonduko dugu, baina ez dugu sakonduko, norbait kanpotik ekartzen baizik eta hemen dugun pertsona honekin jokatuko dugu. Hau da, Maitane Ormazabalek emango digu masterclass bat autoestimaren inguruan, beraz egonadi. Elkarrizketa. Esan bezala, Maitane dugu, bera erabiliko dugu gai honetan sakontzeko, izan ere, justu hain zuzen gai hau oso sakonki landua du, liburu bat du honen inguruan, autoestima como vitamina, ez da Maitane? Bai, alaxe da. Eta hori aprobetxatuz galdera batzuk plazaratuko ditugu. Lehenengoa, Maitane, zer da autoestima benetan? Bitu, ni konturatu nintzen, Telmo, kontsultera tortzen zania pertsona oro, ez, bakoitza arazo batekin gatoz, momentu batekoa, esango genduken kanporaka, baina ia azpian, beti zegoela autoestima falta bat. Ni neuk ere ez, nire terapia prozesu guztia, nire bizitzen ere, konturatu naiz neregan ere hori gertatzen zala. Eta nire inguruan ere, hori zala, askotan inseguritatera, momentu askotan gure buruan ganez sinistera, eramaten gintuena. Eta ia da, ze desberdina bihurtzen dan bizitzan. Autoestima, zaubai da oso desberdina esatea, autoestima sanua eta autoestima altua eta bajua. Altua ez da ona.
altua da nik ustetenean bestea baino gehiago naizela, eta hori da egozentrismoa. Baina horrek ere autoestima bajua dauka, Ze bestela, sano balima daukezuzu ez zea inor baino hobeagoa. Niretzako autoestima sano bat izatea da pertsonatik pertsonara begiratzea. Daukezun pertsona eukita parean, neukidezakezu zuretzako erreferentea handiena dan pertsona, eta begiratu beste gizaki bat ezela, edo agian zuk inoiz ezagutu ez dezuna, eta begirada berdina jartzea. Ordun, begirada hori norberarekiko nola dan oso garrantzitsua da bestei begiratzeko. Orduan autoestima hori da, ze jende asko bestela nahasten du fisikoarekin. Zerikusia dauka, zemen esataguna barrutik eta kanpotik errefleju bada. Baina jende asko esan dago, esken izpilora begiratuta ez nez gustatzen, baina hori ez da autoestima. Nago ganduken hori da autoestimaren zati bat. Autoestima da, zuk zurekiko daukazun autokontzeptua. Ze irudi esaten dut mental, ez irudi fisikoa. Bezik eta zer pentsatzen dezun zutaz. Eta normalean gizartean oso autoestima bajua egoten da. Eta horrek, lotura zuzena du jokabietan, ez? Nik askotan, hausnarketa egiten dut, ez? Gertaera baten aurrean,